Bueno, hementxe bitxornekun berriaz, horrako entrenadoriaz, gaur aurrerak bitxe hiru irabazitza amaika batei, hementxe Rotazarreko kanpo futbolin, lehenengoko garaipena etxetik kanpo, ongoze temporadan, masatzetik ez ben irabazten aurreraku, da bueno, hementxe aurrerako entrenadori, dirazpen batzuk etxeko. Bueno, bitxor, soizona lehen da bizi? Bai, eskerrik asko. Bueno, garko izan da lehen da biziko garaipena etxetik kanpo ongoze temporadia idagokizonez, aunque pizkat kaotiko izan da parecía un partido de tenis, derbixi izan da gaur. Da bueno, atxanengo minutun lortu zuez lehenengoko 3 puntuk lortzi etxetik kanpo ongoze temporadan. Bueno, ja, buelta oso baten gero galdu barik, baina galdu barik ez da unai esan puntu asko gata gero buena, porque prácticamente danak empataroz, eta bueno, ja merezi gendun partidu bat kanpoan irabazti. Lehenengo partidu hasi baino lau minutoa, Paul Garziak sartu zue partiduko lehenengoko gola, zentro bat, da gero penalti bateaz ederrek enbatarau, da partidu barrore juna dagoa, osa mazazu jaso zue, Paul Garzian beharren gola jasota, penaltiz repetidu enberixan dana, da gero arraituk binaku bindina, esan amor una partido bat que ha sido de atensar la cuerda, empatías junzase besta xuta y hacer reflexión. Bueno, partidu gorre izan da, genkizien, hemen amaika batek eta aurrera, rivalidadi handixerana, eta partidu gorre izan da, eta kotxa beran baza jogatu rau, baina lehenengo zatizia izan da, junde torri bat, eta kotxak eukira ben aukerak praktikamente barrure sarturiz, gero partidu ezadetu morun gogorra, lehenengo zatizia oso gogorra, eta rivalidadi ekusire asko. Futbol asko ez da ikusi, baina rivalidadit barrun tensinoi ikusire, eta nipetza dut, partidu bat izan dela oso interesante, jentintzako eta ikusten da benantzako. Biarren parti izan da un poco antagoniko hasieri, bizkat lasaiz izan da, okazioak apenas ez da zuen genera, batzuk aislata, gero partidu barrure junala, amekate sofrira beran lehenengoko espulsiñoi porterune, gero jundiz okazioak eta aurra juten, ekipo izak ibilizazio horren atentzando la cuerda, baina gero atxarengo minututan eure sufrira be espulsiñoi, porterune ostabe, da goleadori Paul García ipini birixan da porteru, da atxarengo minututan Enrique sartzen dau lasaitasunan gola, da gaina garranpenan gola, partido kaotiko baten. Biharrengo zatizin, barrun komentaro buena, baloi gexia bigendunela eta movimentu gexia bigendunela, geuke baloi mantenu birren gendunela, hori lortu rauz, eta zigaz generaten oportuniaik, alanda guzti eguda peukirabe bat buruaz ona, kanpoa jundana, da gu, baloi euki ezkio, beti generate oso oportuniadik, poste bi jorau, beste aukera bi eukirouz onak, eta ja etorriz gero jugada, espulsiñoi eta gauza, bizkat partidu enturbian behen jabena, gero azken momentun, eudak portero bisak gertagako kalea botati, eta gu, aprobetxan jo, eta azkanego minutoi falta dela, gola sartu rauz, eta gutzako oso importanti izan, eta sin más, irabazirou eta oso poraz. Horrengo partida dauk izan ez ja salupen, Zumaiakon kontra, zeure ex-ekipun kontra. Hor da zeuen morun desentzu ebitan esan, aunque garko garapena izan da zeuena arnaz hartzeko, da ja biharren boltan sartute gazela, junbizazela, a sumar de 3 en 3, orain hau maili kompetidure, y que sea lo que Dios quiera, zeure ex-ekipun kontra. Gu eudan kontra irabaztea jungoaz, betiko morun, gero beste gauza bat gertako eran partidun, zer pasako eran, baina gu beti urte den dugu irabaztea,
eta bueno, momentu askotan suerti falta askune, igual gaur eukiroz, baina bueno, amendik aurrea izienan da iruke azten gazen sumaten, goruz behidatzeko, ni pentsatu, oso biharrona gabizela etxen, eta resultatu getorrek hori le. Bueno, mitxorrekun berrizka eskerrik asko, sortzean. Bai, ez egoi, eskerrik asko.